beharrezkoa da komunikatzeko, ez bakarrik lan egiteko. Euskaldunen ikurra da. Euskara ikastetxean ikasi nuen txikitan, eta orain den politak ditut. Orain dela 3 urte, Menorkatik, ona etorri nintzen, eta euskaltegira apuntatu nintzen, oso garrantzitsua da, hemengo jendearekin komunikatzeko. Momentu honetan euskara ez badugu ikasten eta ez badugu hitz egiten, galtzen ari gara.